Naiz irratian, bigarren kafea. Donald eta Melania Trumpek positibo eman dute koronavirusean X komunikazio zuzendariari virusa atzeman ziotelako egin dute proba. Higgs eta Trump? Zer dugu hemen, ez dut goiuri entzuten. Ai ama. Higgs... Zer pasatzen da? Bai. Aiba. Ala. Kaixo? Zer gauza, goiuri ez dugu entzuten. Ai ama. Akaso zuri, balko dizugu laizter proboriz, mikrofonak ez duzurekin nahi, ez zer giluzat gertatzen den. Baina, segikon izango dugu hori konpondu da. Hori entzutzik dugu, Juri? Ez? Ez. Ui, ama. Aderitzen, Juri? Kaixo. Bueno, saiatu segituan konpontzen, Ahotsa berreskuratu duzu. Eskerrak. Teknologiak izolatu nahi zigun. Bueno, berri gasiko gara. Donald eta Melania Trumpek positibo eman dute koronavirusian hori izan dugu Higgs. Pero komunikazio zuzendariari virusa atzeman diotelako egin dute proba hori. Higgs eta Trump batera egon dira Ohioko debatean, non Trumpek parra egin zian Joe Bideni musukoa erabiltzagatik. Zerrik azpimarratu duz behin beste Joe Bideni nahi biratzen zeinen bitartean, Juri? Eta gaizki esan zen. Eta baina zidean du? Bai. Ez pasatzen? Bai. Nahaztu iten naizela, badao tipo bat, John Biden izenekoa ozeano barea zeharkatzen, lehen zentzena... Bai. Guai, hemen Google lehen laguntzaekin, zeliztatzen. Josarra bat inote mai. Bueno, bida, pena asko matei Trumpek, baina haizu guai probatu ezak desinfektatzaia txepatzaren asunto hori. Kuarentenan jarri omen dira sagara mazteak, zen bat egun igarotzen diren, Melania, Donald, kopatik hartzela... Aitzaki, edozein itzaki balio ditu zuri, abezkio berri entzuteko, Bueno, animo, Melania, animo. Eta animo dizaineko herritarrei beste 20 lurrikara izan behituzte plan.
Ez dira bezperakoak bezain indartsuak izan, baina herritarrak kezkatuta dauden. Aia, ze sorte txarra. Mikrofono hautxita, Melania eta Trump ez dakiz koronavirusa, lurrikara elizainen, ze sorte txarra, beida. Noiz bait katu beltz bat korrika ikusten baduzu, horrek esan nahi du animalia edo nora dikoa. Katua ez dakit, baina eguna beltz dago. Emantu gura diunekin, zinema ezateko gogoa dizuteit. Zinea eta zergatik bat zinea. Nik nahiago du telebista, beida. Telebista oso ezigarria da. Pizten dudanean, beste gela batera, joaten nahi zueti liburu on bat irakurtzen. Bueno, gaur ez zinezen dira zinemaretoetan, zinemaldian ikusiak izan egiten film batzuk. Festival, Explota, edo, animarra. Bueno, nik bero guztat nahi dute, Nik ez, nire gustatzen beroa. Niri beroarekin gozea sartzen zait. Eta nire naiz vegetarianoa, baina jaten ditudan animaliak, Eta atzo ezagutu nuen modelo bat, eta modelo hori oso polita da. Bere edertasuna bere aitarengatik dator, zirujano plastikoa da. Oso arrarantza ditzako. Zeto lehenik izaldi bakar bat katu beltzarena, ez dezertien kajatzen, ez dezer ulertzen. Nik uste dut, badakidala zer ari den gertatzen. Ez que zu nola solista zeon. Bueno. Eta joan baino sondaro esatzezu. Bueno, nahikoa da. A ber, bazenekin gaur bezalako egun batean, 1970 Groucho Marx handia jaiotzela. Bingo! Maien, onarbitxo bat egin edo. Artista guztiak Marx, eta disiplina ezberdinetan gainera. Nik nire modura egingo diot omenan ditzu. Mentxe, Groucho. Urte batzuk dagoeneko bizkarrean bazituenean abesten aritu zeneko zatizu. Zeona, ez duen baten pelikuletan ikusten dena, Ez, egia da, hemen beste harin batekin ari zera. Gaurko egunez, bestalde Mahatma Gandhi ere jaiotzen, horregatik gaur indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna da. Eta gaurko egunez, Sting abeslari ere jaiotzen, Britaniar musikaria eta reformist taldeko abesla. Imaginatzen Sting, Groucho eta Gandhi elkargo zutatzen? Entzun ondo, Groucho jauna. Ni inoiz naiz sartuko WhatsApp talde batean onartzen baduten bezalako jendea. Eta Sting, zuretzat hau, The Police dinosaurioak bezala, Sting ituta daude. Eta Gandhi jauna, pakean utzi, Gandhi, pakean utzi. Agian hori da arazoa. Gaur ez dago saldu. Eta mundua jateko modukoana. Hemen dijoan nire azken esaldia sarera ontako, Batzuk diote Grouchonarena dela, baina beste batzuk diote Mafaldarena dela. Entzun, gelditu munduan, ni jaisten naiz eta. Gelditu mundua bai, gaur urriak biditu eta ostirala da. Zer? Eure esango nik gaur saioan zetozik egingo da, Baketu guztuen, abaritzen da, bai, ostirala da, venga, mai, zer dugu gora? Gaur gurean izango ditugu Josu Iztueta, Dorleta Kortazar, Fatimetu Zenan, Kontxita Beitia eta Marimi Ugalde. Gelditu mundua! Horren bai urriak biditu gaur eta ostirala da.
Ez dio trapatzen ere utziko, zuekin, Emai Gorostiaga! Arratsaldeon. Zuekin, Goiuri, ez eiza? Kaixo! Ez dakit ja agurtzen hasteko moduan ere baote ditugun. Zuekin, Dorleta Kortazar ere. Eta Josu Iztueta, arratsaldeon. Bueno, talde puxka gaur saio honi hasiera emateko prestatu duguna, hizketan ari zaizuena Inigo Asensio, eta hau bigarren kafea da. 74 garrena gaur, bigarren denboraldiko, 10. zenbaki borobila, ostira da, zer esan. Arratsaldeon guztioi, ongi etorri. Arratsaldeon esan da bezala, bigarren kafean gara, gaur, 74. saioa, eta gaur saiotzarra, bigarren denboraldia alaxe hasi dugu, energia beteta, jatzen bat aguantatzen dugun maila eta energia guztionekin, baina gaur gurean ditugunak energia handiko lagunak ere baditugu, pentsak zer honako gonbidatu dozkagun, Dorleta Kortazar, Josu Iztueta aipatu ditugu, patinetu zenan, gure lagun Saharara gurekin izango da, honek ere badu energia sobran, eta ondoren, gure gazterik energetikoenak, Kontxita Behiera Marini balde gure amona zoragarriak ere, telefonen bestadan izango dira, eta gaur partetxo baten anitu gara eurekin, eta energia betez abiezat, eta Marini gaur entxegia dauka, eta hori batzarekin kontzerta duterako asteburuan, beraz, ze martxa izango duguna gaurko ostiral honetan. Eta bide horretan noski musika lagun, eta gaur aipatu dugu, eskingen urtebetetzea dela, Gordon Matthew Sumnerren urtebetetzea, bueno, niretzat musikari benetan kultuna. Denok izaten dugu txikitan, etxekoek dauzkaten diskekin musikan murgiltzeko aukera. Eta nire polizen eta dagoeneko eskingen bere lehenengo bakarkako lanan izaio nintzen urtean izan zen, pentsa ez. Hortxe, dituzte, bai? Eta entzuten ari garen hau, izango da bera besti ezagunenetakoa, de Poliz taldearekin. Synchronicity diskokoa, 1983koa Grammy bat irabazi zuen honekin, eta taldeak de Polizek pop interpretazio honenaren beste Grammya Billboard zerrendetan, asteak pasazuten lehenengoen artean, hortxe izan da, oraindik, Rolling Stone aldizkariarentzat historiako diskorik honenen artean badago, baina pentsa nolako diren gauzak, abesti hau konpondu behar izan zuela Stingek bakarkako ibilbideari heldu zionean. Askotan onartu du, orain txentzungo dugun beste hau izan zela, Every Breath You Take ura konpontzeko kantua. Eta ziurrenik gaur egongo begiradarekin, generoari, amodioa, harremanak ulertzeko dugu maitasunarekin, errex ulertuko dugu, If You Love Somebody, Set Them Free, kantu honek, norbait maite duzu, guztazu aske. Badela, Every Breath You Take haren amodio romantikoaren giroan murgiltzetik halako aldaketa. Eta horrela, entzun geren bakarraka, askoz giro jasera dagoeneko bat zegoen murgilduta, ezin. Eta oso estintzaleak badimazarete edo musikazaleak bazarete, gerora kaleratu zuen All This Time diskan, bertan bildu zituen, hainbat eta hainbat, iruditzen izan dago kantu, bada bestelako bertsioa, ederra. Gaur egun zer estin asko entzungo dugu, beraz, ez zaitez. Eta egunero legez egiten dugu gure maite duten tarte berezia. Bertan kontatzen dugu. Iztueta, hasi egin ez dira bizatu, baina... Atentzioa. Ojo, zer du? Jendeak esaten dugu, guk ez dugu musikarik entzuten. Ui! Esan dut nik, Poliz dagoela estikituta. Felix, Imanol Artola ratxik idatzi du. Orain entzungo duzu, ez da? Nire akatsa. Nire akatsa. Ez natu egin, no? Ez natu egin, no? Teknologia gaur... Teknologia maite duzu.
teknologia maite duzu. Ba, Extinct Fiction bezala, if you love Ba, Extinct Fiction bezala, if you love something, set it free. Bueno, bai, egia da. Streaming bitatzen jarraitzen gainitzu zuenok ketzen duten musikarik entzuten, baina orain uste dut entzutuko zuela. Bai, ez datuko diguzue, mezutxo batekin eta guk eskertu ere, eskertuko dizuegu eta bide batez agurtzen dituzte. Ba hori da, maite dugun zerbait da programa abiatzeko erabiltzen duguna. Eta horregatik esan dut Josuri orain. Gudenok esaterako minutu pare bat badituzu pentsatzeko maite duzun gauza. Edozein pertsona, gauza, usain, sentitzen, pentsatu beharko banu, denak balio, pentsatu beharko banu, zer maite duen Josu Itxuetak esango bidaiatzea. Bueno, hain errexea zindu izan, zerbait zailtzen. Mai, zuaziko altzara maite duten tartea. Bai, noski, baina... Mai, zuaziko altzara maite duten tartearen. Aitortu bardet bi malko. Aitortu bardet bi malko ekarri duztezkidala. Eta maiten un asko ebai uberzo martxoan juntzan. Eta maiten un asko ebai uberzo martxoan juntzan. Mila eta hori urte fratzen zertatzen ari da. Gure komiki egin baitxuekin. Izugarri maiten egin. Batez ere joazo. Izugarri maiten egin. Batez ere joazo. Nik azte garaia monogaztean haindik baino. Kiz aldizkanean usten duen justera maketa itea, ez? Kiz. Horra gertzen zen azken horrian, azken horrialdetan, komik bat zala naufrago bat, horrialdetan, serio bat. Komik bat zala naufrago bat. Kasi nintzen idatzen serio bat. Kapituet, kasi nintzen kuleko latxak, tesi doktoral bat egin du, justu naufragoi buruz. Tesi doktoral bat egin du, eta naufragoen txistea. Horre, analizatzeko, marrazki literaturaren motzean, edo formatu txikian, dago poetika. Dagoen bailan hori eta baikino eta batez ere eta batez ere maite dut Mafalda. Bueno, a comer. ¡Sopa! ¿Por qué siempre sopa? ¿Le parecerá triste, Raquel? ¿Raquel? Le parecerá triste, señora Raquel, pero en momentos como este, la palabra mamá es solo un seudónimo. Handi Aquino, maite zaitut. Bueno, bamaien maite duta hortxe, eta Goiori zuri prestatu beharko duzu, zuria esan beharko diguzu. Bai, pentsatu dut, Gaur prestatuta etorri naiz. Txegolanak egin, berdira. Nik maite dut, norbaiti galdetzen diozunean, zer moduz, eta erantzun luze bat ematen dizunean. Ez, ondo, eta jazta. Ondo balin badaude, zergatik dauden ondo, eta gaizki balin badaude, gaizki daudela esaten dizuten pertsonak. Zenik galdetzen dutenen, zer moduz, ez da elkarrizketa hasteko modu bat, da benetan jakin edetelako zer moduz zauden. Eta orduan, erantzun luzeak ematen dizken pertsonak maite ditut. Naiz eta erantzun luzeak, ondoren egoera ezain eroso batean murgildu, adibidez, galdetu jazu. Zer modu, Inigo? Esan ez diot bizitzari zenturik ikusten. Gaur goizen jeiki naiz, buruko minpixkan okan, akaso ajea, gerora konturatu naiz, egiten dudanak ez duela zentzu gehiegi, eta iritsi naiz ona, irratisaio bat prestatzera, baina nuen irratisaiorik prestatu nahi, eta horrela daramat denbora asko, eta ez dakiz erekin ere bizitzarekin. Adibidez, ez? Adibidez. Eta ze egiten duzu? Terapia. Adibidez, ez duzu bazkaldu zerbait goxoa? Bai. Gustatzen zaizun leku baten? Bai, hori da. Konponduta. Bueno, inor ez da dila larritu, adibida jartzen ari nintzen. Ni gaur, buruko minarekin ez, ahi puntuatekin igual bai jeiki naiz, baina gustora etorri naiz eta saio zoragarria prestatzen aritu gara, eta ramena bazkaldu dut. Jatetxe asiatiko batean. Eta asko gustatzen zain ramena. Maiari da ramenarekin izjokua pentsatzen. Nere maite duta, ramena bera izan ziteken. Bai. Izan ziteken Tolosako jatetxe txinatarra bera, edo asiatikoa, aldatu da. Eta gainera gauzat esan behar dut. Espabidatza daukate hainbat tabernagilek Tolosan. Esango nuke, Tolosako komedorerik politenen zerrendan, behintzat lehen iruen artean badagoela. Eta asko aldatu dela. Bai. Baina nire maite duta da, ogia eskuekin moztea. Naiz eta hainbat jende urduritu egiten duen. Eta gainera orain COVID gironetan badirudi zera baino. Nei ogiak eskuekin moztuta
iruditzen beste zapore bat baduela, beste zerbait gertatzen dela hor. Beraz, hori da nire maite dut. Ez da filosofikoa, akaso hemen ari zarete bat eta bestea, eta baina hori da. Grazia ez dauka, baina miga bai. Ogiaren mamiarekin txiste egin du mai Gorostiak. Torreta Kortazaretazuk zer maite duzu? Jo, Josuri ez badiozue utziko esaten bidaiak maite ditula, nik ere ez dut esango ipuiak maite ditudala, egia izan arren. Egia da, maite ditudala ipuiak kontatzea, entzutea, irakurtzea, formatu guztietan, adin guztietarako. Baina esango dut maite dudala, zuek aipatu dituzuen 3 gauza hoiek maite ditut bereziki. Aitze polita. Mafalda maite dut, batez ere bere amari ematen dizkion erantzunak dira guztietan aukeratuko banu. Raquel. Maite dut baita ere zer moduz bihotzez eta interesarekin galdetzen duten pertsonak. Maite dut ogia ere, nik egiten dut ogia etxean. Eta beti eukitzen dut kuriosidadea, noizbait egingo nuke azterketa bat, okindegietan erosten ditugun ogietatik zenbat iristen diren etxera kurruskoarekin, 2 kurruskoekin. Nik esango nuke uneko 89ak bidean koska kentzen diogula, ez da? Nik ama kurrusko zalea dut, eta orduan ogia erostera goten nintzanean hori ez zitzen, etzion ikutzerik, bai. Debekatuta zion. Eta nik ama okina. Agia da! Bueno, baina beste zerbait gehitzekotan guzti honi, esango nuke maite ditu dela bizitzak ematen dizkigun sorpresak eta kasualidadeak esaterako, streaming bidez hau ikusten ari direnak konturatuko ziren, baina irrati uinen atzean daudenak ez, baina 5 pertsonatik 2 etorri zarate urdinez eta beltzez jantzita, eta beste 2 gatoz beltzez eta gorriska granatez jantzita. Eta askotan pasatzen zaitau, eta txundituta gelditzen naizolako kasualidadeekin eta bizitzak oparitzen dizkigun horrelako konexioa dauka? Txispak esango nuke, hoiek maite ditut, esaterako. Oso ondo, ez polita den maite dutak improvisatzeko gaitasun hori, ez? Konturatzea bapatean, prestatuta nuenak ez du balio, baina badut beste bat, ze hori gauza hona da, gauza asko maite ditugu. Maite dut improvisazioa. Hori da gauzari politena. Josiztu eta zuk, zer maite duzu? Nik apuntatu indet, ze maite duda, baina horiek kendu jazu. Ni maite emozionatzeko gaitasuna duen jendea. Ezin dut aguantatu zenmuz eta sinmas erantzuten. Hori, indiferentzia hori oso gaizki darra bat. Eta emozionatzeko jendea da, hori, izan litekena ipuin batekin, izan litekena kontakizun batekin, ikusmira batekin, zehozerrekin, baino hori, emozionatzeko gaitasuna. Berdin da negarra edo irrifarra, baino sinmas ez dut ez onartzen, da ez da ere sinisten inork esan dezakenik. Hoi da. Hoxe, zaiola ezin, porta bezala. Bazegoen esan molde bat dagoeneko eginez, zer moduz eta ondo edo kontatzea nahi duzu. Batzutan izaten da, denbora badugu. Así kontatu ez da. Eta Groucho nomenez nik esan behar nuke nik ez eta aguantatzen bizirik sin Marx. Vale, Mai, 5 minutu laguni gabe. Barkatu, baina hementxe duzu keinu auditiboa, edo soinu erreferentzia. 5 minutu laguni gabe. Bueno, Josu Iztuetarekin bidaien inguruan ariko gara. Tarte honi ibili munduan, izena jarri genion, genuelako esperantzan munduan ibiltzeko zaletasun hori badugunok, baduzuenok, denok dugu neurri batean. Laizter izango ginerako, mugaz bestaldera, leku batetik bestera, baina egia da egoerak azken hilabetetan ez duela hori hain errez ahalbidetu eta aldiz aurkitu dugula ez, hurbiltasunean ikaragarrizko abagunea, bidaiatzen jarraitzeko, leku zoragarritan sentsazio berriekin lokartu eta esnatzeko, eta azken hilabete hauetan, eta esango nuke etorkizun hurbilean ere Josu, giro horretan aritu zarela eta ariko zarela. Etxetik oso urrun joan gabe, eta etxetik etxerako bidaiak osatzen, Gazta itzaki, Aralarko parke natural zoragarri hori estenatoki, Ernioko mendia hor gertu dugun hori, edo beste edozein horrelako aukera hartuta, bidaiatzeko aukera 1000 asmatu dituzue edo asmatu. Gurera berriro ekarri, ze asmatuta bazeudenak kasu.
Bai, gaur pentsatuta guztia kentzen dioze. Zer esateko asmatuta honekan esaldia eta kendu dioze. Honik, bai, pixkat gaurkoan hori, ez gara igual inora joango, etorri ingo gea. Tolosan gaude, dauzkago, hemendikan, makina bat lekutara joan izan du gea, baina, entzulea jozin lekutako izan daiteke, eta Tolosara ekarriko genuke batez ere pentsatuz gertu daukagunak zenbat balio duen, ez? Eta agian, batzutan, eta igual orain arte, ze gutxi estimatu dugun. Ni hemen asko ebilitako naiz inguruan, hasieran noski hemen hasi ginen, gero urrutixiago, azkenean urte askotan kanpoan eman dut bizitza erdia. Baina daukaguna, etxetik aterata daukaguna, nik uste balorean jartzea komeni dela, eta ibiliari izaliteke ariketa fisikoa, baina askoz gehiago da, ibiltzeko aukera izatea, eta da edukia gehitu behar diogula. Edukia, paisajea, historia, jendea, hizkuntza, ohiturak, hori gehitu behar dugu, hori guk zapaltzen dugun lurra, hori guk gertu zapaltzen dugun lurra, hori baigia gu neurri handi batean. Kalum Stuartekin batera, Xabi Aburruzaga Celtic diskoan egin zuen kantua ametsen sorlekua, eta guk ere nahi dugu, ametsetan zertxo bain murgildu, bidaiatzeak izan urrun edo gertu baduelako, ametsetik pixka bat, Josu, eta ametxoiek betetzen pasa dituzuzuk urte asko. Oraingoak gertu, aipatu ditugu hainbat eredu, astiontan egitekoak zinaten, azkenean ez, udarak ere, behartu zaituzte improvisatzera, baina gaztaren bideari helduta egin dituzue, hainbat bidai, hainbat taldeekin, nolakoa izan da bidai hori gazta ardatz, gaztagileak edo gaztagintza ardatz, baina aitzakia ere, etxetik kanpo aritzeko eta askoke kontatu didate, aspaldi, esterila eta zaku hartu gabe, horrela arituta. Bai, Zumardiatik sortu zen asmoa edo, proposamena egiteko beharra, Ikerire ertekin landu genituen 3 ibilbideak, artean konfinazio ondoren ez genekien oso ondo noaino juteko moduan izango ginen, Bazpare Gipuzkoari jarri genion langa, gertazitekelako Naparroan barrena edo Araban edo Bizkaian gehitxo sartuta edo etorri ezin geratzea edo joan ezin geratzea. Eta dunin genuen, gaurena gaztaren ibilbidea. Hori ibilbide zirkularra da. Ordiziatik hasi genuen guk, beraz 6 eguneko ibilbidea trenez haste genuen, hemendikan Ordizia tren hartuta bertara joanez. Eta hori egin dugu 6 bat aldiz, 6 egun, 6 aldiz. 3 txanda gazteekin eta 3 txanda helduekin. Eta ibilbide zirkularra denez, eozin lekutan hasi liteke, baina guretzat Ordizia zen abiapuntu egokia, leku urbano bat, gure hori ibaian beti gora, igotzen gara hor 60 bat metro, eta, horasi eta... aipatuko ditute azkar egia, batzuk oso ezagurak ingo zaizkitzuelako, Beasain da Olaberria, eta Idiazabal, eta Segura, eta Zerain, da Mutiloa, eta Lehazpi, eta pixka beti gora. Batzuik koste ingo zaie herri horieko ordenean jartzea, bai hortxe daude Goierri aldean, baina ez nuke jakingo bakoitzan ondagoen. Guretzat gaztaren ibilbidea, ez dugu guk asmatu hori esan behar da, 2011an landu zuten, Ordiziatik, gaztaren historia eta gaztaren kultura balioan jartzeko, eta guk egin dugu, markatu 6 etapatan, ia 1 kilometro dituen ibilbidea, desnibela leku berdina iritsi, leku berdina bueltatzen magea, desnibel positibo eta negatiboa berdina da, 5.000 metro inguru. Gure asmoa etzan 8 orduko etapak egitea, baizik 5-6 orduko ibilbidea egin, baino horri edukia gehitu. Eta horretarako eman genituen buelta batzuk, gau batzuk egin genituen mendian, Iker Dabiok, pentsatu zer izan zitekeen,
jendea baloratuko zuena. Agian zen normalean entzute ez zuena edo. Eta oso esperientzia polita izan da, bueno, iruditzen zaigu zer eman dugula, baina batez ere asko jaso dugu geuk ere. Aipatu duzu, gaztagintza, artzaintza ardatz badituela, baina hori baino askoz gehiago ere eskaintzen dela. Zer da hori gehiago? Zehaztu badaiteke, ze batzutan akaso bidaiak berak erakutsiko luke, baina akaso mikro batetik ere zerbait azal daiteke. Zer gehiago topatzen du horre, Josu, bidaiariak? Lehen esan dugu emozionatzeko gaitasuna. Ez dakit hori izan liteken, baino, bueno, ni gazta bat jaten dudanean, edo berdin da txokolatea, edo berdin da infusio bat hartzen badet, agian urrutiegi joaten naiz, ez joaten naiz, dastatzen ari naizen hori, nondik, nola, zeinek bildua, egin ote den ze paisajetan, ze klima herrialdetan. Gu gaztarena oso gertu daukagu, bueno, gazta klase asko daude munduan, asko. Guri alotzen dugu paisaje berde batekin, ardi txuri batzukin, latxa ardiak, eta, bueno, baino gazta bat jateko lan ordu asko daude, sentimentu asko dago, sakrifizio asko, ere bai, seguru asko, eta, bueno, hori da, gaztaren ibilbideak izen ematen diona. Baina norbera ateatzen danean, behasaindik, oinez, hori ebaian ondotik, pasatzen da kablantegitik, eta garaibateko nazional bat erreti pasatzen zelako, trenbidearen ondoan, zer dan industria, zertzen gure aurrekoentzat jornal bat irabaztea, ze baserritatik jetxi ziren bizimodu hobeago baten bila, zergatik baserriko lana den gogorra, nolako adian itxiturak, zer dian pago mugarratuak, zergatik ote dauden pinuak, nolakoak ote zian mutilo aldeko mehatzak, alan ite zuten mehatzarien bizimodua, gauza asko, zergatik Idiazabaletik errepideak egiten du etxegaratera 6 kilometrotan 200 metroko desnibela eta leku berdinera iristeko trenak egiten duen 23 kilometroko ibilbidea. Noski, horrek arrazoiak ditu, tren batek ezin ditu burdinezko kurpilakin, burdinezko trenbidean aldapa oso hondiak. Igo, pixkat, hortik jo genuen, eta 6 egunetan noski leku asko pasa ditugu, eta batzuk oso bereziak. Ez du emozioetaz hausaz hitz egiten Josu Iztuetak, ze hizketan hasi eta esango nuke, gu emozionatziaz gain bera ere neurri batean murgiltzen dela emozio giro horretan, ez? Badago pasioz bizi denaren ahotsa mikroren bestaldean, eta ziurrenik entzuleak hori ere somatu du. Esango genuke Josu, askoz gehiago hitz egin genezakela honen inguruan, baina akaso nahikoa osagai jarri ditugula, horrela entzulearen belarritan, norberak hori dastatu alizateko. Gazta eta gaztaren inguruan sortzen diren emozioak. Ze gaztaren ibilbide horri bakarrik ez, azken aldian beste ibilbide batzu ere heldu diezu aipatu dugu. Aralarren barrena, 5 egun eta 4 gaueko ibilbidea, eta badirudi Aralar hortxe dugula batez ere, Orantxizketan ari garenok gertu dugulako, baina Euskal Herrian ere entzuten gaitun edonork, izan Baxe Nafarrakoa edo izan Bizkaiko enkartazioen inguru hartakoa, Aralar gertu du. Baina Aralarrek asko du, eurentzat eta oso gertu dugun ontzat oraindik deskubritzeko. Bada amaitezina den ez dakit, natura eta kaso emozioen iturri bat ere bai. Bai, Naparro eta Gipuzkoa artean dago, Aralar. Guretzat Olosarrontzat oso gertukoa, gure joera naturala izan da, Zurasko Lekunberri Baraibarretik Guardatxera, edo Amezketatik, Agitzaga kominetatik, Goierrialdekoentzat gehiago izan da Zaldi Bitalizar ustaldetik, Barrankaldekoentzat izan da bestaldetik. Bueno, holaxe, Aralarrek egiten du Gipuzkoa eta Naparroteko geografian rotonda biribilgune handi baten antzeko zehozer, ez? Muturra lirateke Irurtzun, Altsasu eta Tolosa. Eta guk, txikitan gure izan zen gure
gure Himalaia, seguru asko, udan guardetxetik, zazpitogetik, Tolosatik, Mendielkatetik, Arrastro eta bestein bat gure maixukin, eta Aralarrek ere badu ez dira oso mendi altuak, 1500 metroera ez da iristen Aralar, baino badu lehen aipatu ditugun hortatik ere, badu hartzantza historia bat, badu noski gazta produktu bat izan liteke, baino bada amezketako papelera eta altzoko arrobia, eta harritzagako meategiak eta basoaren ustiaketa eta beste gauza asko. Eta gauza batzuk errepikatu egiten dira, adibidez, guk gaua gehienetan mendian lo egin dugu, ez? Toldo baten azpian, eta asmatu genuen, eslogan berri bat bururatu zitzaigun, ternua marka ezaguna da Euskal Herrian, ternuak esaten du, non gogoan zangoa, eta guk asmatu genuen, non gogoan toldoa. Eta odun, gure gaua pasatzeko lekua zen toldo bat montatzea, eta, eguraldi dudako baldin zegoenaren azpian lo egin, da bestela toldotik kanpo. Askotan, batzutan lo dugu, txondor plaza batean, ez? Eta txondorrazian, garai baten, egurikatze egiteko tokiak, egurikatz hori gero erabiltzen olatan, eta bornia egiteko, eta bar. Eta txondor plaza baten jende asko lo egiten zuen, zeren, mendira juten zian, oso mutilak, olentzeron figura izan liteke, fiskal leyenda bihurtua, txondor batean, txondor plaza bat aukeratzen zutenean, astezian pago adarrak mozten, gutxitan pagoa osorik botatzen zuten. Pagoak egiten zuten mugarratu edo moztu adarrak, eta, bainoan, bizitzeko 5-6 egun, edo txondor gehiago egiteko bertan, egite zuten txabola bat, eta bertan bizizian baso buntilak mendian, ez? Guk egiten dugu kanpamentu itinerante moduko bat, eta ez guaz lanera, paseatzera guaz, lurrean lo egiten dugu, baina, hori polita da, pentsatzea gutxikin, ibiltzaitezkela, zeozer janez, eta, ibiltzeko modu bada, hori dana egin liteke asko sofistikatuagoa, baina gure kasuan egiten genuen, eta hori transmititu nahi genuen, gertu, gutxikin, ondo pasa, eta asko ikusi. Gaurko eguraldia ikusita, eta bain toldo azpia ipatuta, ez diru diola plan oso erakargarria. Baina hau da gure herria, gure mendia berde egotaren arrazoia, hau da, euria egiten duna. Eta jendeak esaten zena, ez pena, euria ingo dut, esan bidean topatuko ditugun iturriak, besteak beste, eta kantipora betetzeko lekuak, kantipora beteko ditugu, noizbait, hemen eguraldi, gut deitzen digu txarra, baina txarra ondartza jun nahi duenaren zat. Aurtengo udan hartzai baten zat, eguraldi txarra zan euririk egitez pasun. Galdera bakar batean, uste gehiagin luzatzen naizela, baina, Gustora asko gode, Josu. Nik eskerrak eman dio Josuri, porque aldi berean, Tolosar asko bidaiatu dugu zurekin, naiz eta zurekin ez garela jun. Nire jo adibidez, egon zan toldo horrazpin loiten, eta horren berri daukagu. Antxe egon ziren gaztek, eta oso hemen politiakate. Eta gaur eguerdin topo indet lagun batekin, Imanol lagun mina, eta sorpresatxoa dauka zuretza, Josu. Berak esan dit, ez dakit, zu jakinduriaren iturria sarela, eta bide guztiak dakizu kartelak, baina informazio gehiago daukazula. Eta berak, gaztaren ibilbidea egin zuen zurekin oain dela aste batzuk, eta handikonea, ezin du lorik egin, esaten dulako pixkat desorientatuta sentitzen delako kartelekin eta mendibideko kartelen bat argazki bat pasa dit, eta galdera bat grabatu dit zuretzat. Arratsaldeon. Imanol Arabala zanaiz eta galderatxo bat luzatu nahiko nuke. Jako nahiko nuke aber ze iritzi duzun mendiko bideak eta markatzen dituzten karteloiek, egurrezko postetan jartzen diren karteloiek, esparadarapuarekin konpontzearen inguruan. Ez da egitemen ironia puntua da, zer gertatzen den? Bai, Manol, lehen esan dezu karteloiek eta desorientatu egite zaituztela justu alderantziz
egin beharko ezke, orientatzeko egina daude kartel horiek. Bueno, bideak eta markatzen direnean, bueno, batzuk igual bidea markatzearen aurkare badaude, bueno, izte jendeari gestu bat zaiola, eta tarteka panel batzuk egotea ere ona dela, informazioa jasotzea lekuan. Bidea markatzen direnean, da homologatzen direnean GR da Gran Randonee edo Gran Recorrido, eta PR, Gran Recorrido dira txuriak eta gorriak, eta PR dira txuriak eta horiak. Hoi markatzen direnean homologatu egiten dira eta balizatu egiten dira. Eta gero, egin behar dira, mantendu. Eta, bueno, Donostia 2016 hiriburua, Europar hiriburua izan zanean, Gipuzkoako bide asko markatu ziren ondo eta txukun. Baina, bueno, haizeak edo animali bat junda azkuretzen bada poste baten kontra edo bestelako jendeari ibiltzen da mendian, batzu puskatu egiten dira. Eta bakito inundiri, Juan, guk ez genuen taladro bat eta tirafondoa estutzeko ezer, baina, bueno, norbaitek ateratzen zuen ez zinta amerikana, baizik botikineko esparradapu eta adunolako pare bat edo konpondu genituen. Konpondu zituzten, no? Eta Imanol oitako baten konplizi izan zen. Da, beso egiten dut da bizida, orduzke bestik. Be bizitzan jarri behar du kartel. Eskerrak norabideen sendari jazu bezalakoa daude. Bueno, Josu, eta Aralarren bakarrik ez, amaitzaldera badakigu herni inguruan ere, herni ingurua baliatu duzuela, beste horrelako ibilbide dat osatzeko, ez dira inorrun, baina aldatzen da, paisaia, mendia ingurua, Aralartik herni inguru hortara ez da. Bai, gauza bat aztu zailen esatea, Aralarko ibilbidean justu laurtetik behin egiten da 14 orduko ibilaldia, aurten bazego antolatzeari. Maiatze inguruan izan hori da. Bertan bera geratu zen, eta ibilbide horretan, ibilbide historiko horretan, 78 kilometro dira, egun bakar baten egiten da, jende askorentzat erronka moduko bat da, ITV personal moduko bat, laurtetik behin pasatzen dena. Eta, bueno, aurten etzen egin, eta guk ibilbidearen zati bat egin dugu hortik gertu. Noski askoz asfalto gutxiago zapalduz, pixka balduzatuz, eta, bueno, baina funtsean, zan hemendikan Aralarrea, San Miguel, Artxu eta ingurura, eta bat. Ernio da beste mendi bat, mendikate bada, baina, bueno, guk Tolosatik ez dugu ikusten, usturre ikusten dugu, baina Ernio ez, area xegoiatze zaigu, Ernio 8 herrin artean dago, Tolosak ez du zuzenean Ernio ikutzen, baina 8 herrialde horiek, Ernio zaleak elkarte bat osatu zuten, ibilbide bat, bihotitibin egiten zena, baina hor ere berdin, joda 55-60 kilometroko buelta, egun bakar batean egiteko gehiegi, eta 12 ordu mendian dabilenak seguru asko egun bakar batean ez ditu kartelak eta seinaleak eta konpontzen ez begiratzen, ez erori dian, ez ditu bastareko masista jango seguru asko edo iturrian ez du kantinplora beteko. Bueno, gure asmoa nolabait bazan nolako kilometro zero ez dakit deitzea, baina bai slow lasa ibili, mantxe ibili eta bastarra begiratu, eta kontuak esan da kontuak gaitu, eta Erniokoak hori izan zuen. Tolosatik adibidez, gu Urkizu auzora igotzen bagea, eta erlojuaren alderantzizko norabidean, ingo genituzke, zapalduko genituzke, Ernialdeko plaza, Alkiza, Larraul, Asteasu, Piskatigo, Bulano mendatetik etxi Aiara, Aiatik zelatundik errezildik, Bidania, Albiztur, ez hori izan balitzake, ibilbide zirkularra, hori, 8 herrietako lurrak edo zapalduz. Lehen aipatu dut norbaitek santzidala, ez? Aspaldiko partez, esterila, zakua, toldopea, hori bat dute amankomunean aipatu dizkiguzun, 3 bidai proposamenek, azken finean naturarekin oso harreman estua, eta naturaren inguruan sortzen diren bestelako ikasketa horiek ere gozatzeko aukera, 3 eszenatoki ezberdinetan, baina 3 ere antzeko osagaiekin, ez da Josu, hor badago zerbait, gaur aipatu diguzun guztien artean badela ardatz, ez da?
bai, bada jende bat, edo bada, bai, adin batekoa gaztetan, mendian ibilia, eskautetan, mendielkartetan, udalekutan, gero agian salto egin zu, kotxe batekin, C15 baldimazan hobeto, edo espresa, edo Ford Courier, olakon bat, gero ja gehienak salto egin dute transporter, karabel, Kaliforniara eta guain ja autokarabanan dabiltza asko. Baina, bueno, adin franja batean, adin tarte batean, igual 30 urtetik 40 beste erabaki batzuk hartuta, lana dela, familia dela, hori ere aukera bada, baina badago, garai asentatuago bat esango dut ezakit. Eta ero badator berriro beste buelta bat, ez? 50 igual besteak zaintzen pasa ezu denbora, agian gurasoa zaintzen pasa beharko duzu handik denbora gutxi bolada bat, eta esatezuta nire burua zaintzeko. Eta nire burua zaintzea ez da nire burua lurrean lo egiten jartzea. Baina bada, modu bat, gauza simple bihurtzeko, eta, ni badira urteak, segurazko, urte batzutan askoz gehiagotan altxatzen naiz lurretik, hoietik jeki baino. Eta, beste modu batea ikusten dezu ez, inguruan ez dagoenean, mesan otxekio, ez dagoenean lababo urak zaurtza garbitzeko, eta ez dagoenean zutik sukaldatzeko lekurik, eta, buelta egiten dezu pixka bat atzera, ez? Eta gauza simpletara buelta egiten duzu, baina batez ere baloratzeko, nire kasuan baloratzeko daukaguna zen badan, ez? Eguneroko bizitzan gu munduko privilegiatuok, ez? Beste askok faldu otorduak eta lota dana lurrean egite dituztelako. Zer jateko baldima dointzat. Azken osaketa honekin agurtuko dugu, Josu Iztueta, plazerra beti bezala Josu zu gurean izatea, eta jarra izazula hemen inguruko bidaitxo hauekin, edo bestelakoekin, joango zara hiruazez behin gure saiora abentura eta desbenturak ekartzen, eta gutako norbaitek ere aukera baduen, horrelako planen batekin bat egiteko, edo entzuleren batek ere izan nahiko balu. Pentsatzen dut bidai hauen berri nairobitarra.com, nola da webgunea, Josu? www.nairobitarra.com edo bestela Zumardian ere bai, ointxe bilera badaukagu, nolako izan hoteliteken udazkena, piraguaz gauzak egiteko, edo mendian, edo bizikletaz, edo elurretan, edo, baldintza berri hauetan egokitu beharko dalako, natura aktibidadea ere. Nairobitarra.com, zumardia.eus, abentura, natura, kirola, dena oztartuta. Josu Iztueta, mila esker eta laizter arte. Zuei ere, agur. Pandemonioa. Podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Gaur pandemonioan, Ido Rodríguez, zure ogibidea irakaskuntza dela aipatu duzu, baina guk ezagutzen zaitugu gehiago idazle bezala. Zer egin izan du zure proiektuetan, ze proiektu zenituen martxan? Guzti hau hasi zenean, idazten ari ginen, luzemetre baterako gidoia, ni jarraitu nuen irakaskuntzan online lanean, baina gidoiarekin ere bai, eta aukizuen eragina izan zen, gidoi hori enkargatu zigun produktorak, martxan zeukala telesailoan, nazioarteko telesail proiektu bat, gelditu behar izan zuen proiektu gura, pandemiaren arruzta, konfinamendua eta bar, egon dira egitzen bat hilabete ez geldirik, atzeratu da dena, eta ondorioz gurea ere bai, gidoia ere bai, idazlea izen alderik asko irakurtzen dut, eta adibidez hortan ez dit bat ere eragin. Bai ordea, saiakera, ez dute eduki konzentraziorik saiakera irakurtzeko, baina fikzioa irakurri dut, inoiz baino gehiago, eroki. Lehenengo aldiz, gertatu zait, pandemian idaztea zerbait kuaderno horietako batean, eta pentsatzea agian norbaitek noizbait irakurriko duela hor jartzen ari nintzena. Behin ere gertatu,
autu bat ere bada, ze oso motela naiz ni sortzen eta gainera presiopean ez gustatzen egitea gatik naiz irakasle eta bueno, beste lan batzuk ere izan ditut aurretik ez. Orduan ni ez nau kolpatu, ekonomikoki zentzu hortan, baina nire lagun eta kolega asko bai binarismoa mantendu da, esango nuke ez, da igual, ezin duzu esan, ezkerrekoa pentsatuta eta eskuineko hori buskatu da, baina era berean beste binarismoa da. Eta hori ere oso harrigarria iritu zaite, ez, nola, bueno, azken urteetan horren kontra burrukan ibili garenean, ez, bueno, ñabardurak saritu ditugunean edo bilatu ditugunean edo, ez da justo honekin, ez dago tokirik. Ez dago tokirik, ez da oso beldurgarria intzait ere jendearen beldurra. Alde hona bilatzatik edo, nola elkar lotuta gauden edo elkar harremanduta danok, ez? Personak, planeta, alde hori behintzat uste dute interesante izan dela, gero zeiten dugun horrekin ez dakit, ez? Baina... Naiz irratian zaudete eta hau pandemonioa da. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Ipuin kontalaria da, alaxe soil-soilean esan da. Akaso, eta zer gehiago, galdera gogaikarri hori egiten diotenean esan beharko du, irakasleare badela. Batera edo bestera, asko irakatsi du hitzak baliatuta oraindik, hitzak badirelako aske, ia beti behintzat. Eta mundu bizigarriak sortzeko gaitasuna ematen diote. Irakatsi eta ikasitakoa erakutsi. Eskoriatzatik mundura eta bueltan, istorioak, garraio, aitzakia, inspirazio eta bizimodu ere badirelako. Haur, nerabe zein helduak ditu entzule. Formakuntza lanetan ere, maiz murgildu da. Ipuinak kontatzen erakustea bakarrik ez, ipuinak emakumeen jabetze tresna gisa proposatu dituelako maiz. Errealitateaz jabetu eta espazio publikoa berreskuratzeko. Dio, Deba ibaiaren moduan askotan itsasorainoko bidea egin behar izaten duela. Emarian, biziote da Dorleta Kortazar. Eta hala izaki, kontatu beharko digu ipuinek noiz harrapatu zuten. Uste dugulako Dorleta haiek harrapatu zintuztela zu eta zuk haiek bizimodu egin baino lehenago harrapatu zintuztela. Nola harrapatu zintuzten edo nork harrapatu zuen lehenago, Dorleta Kortazarrek ipuinak edo ipuinek Dorleta Kortazar? Bai, ipuinek harrapatu ninduten ni, bai. Entzule nintzen kontalari baino lehenago. Baina nire ipuinen tara hurbilketa kasualidadia izan zela esango nuke. Hola, 30 gutxi urten ditula, holako nire bizitzan horrelako hausnarketa fase batean sartu nintzen eta kontuatu nintzen, galdetu nion ere buruari ez, zeiten aizea zure bizitzakin ez. Eta horren kontuatu nintzen, ni txiki-txikitatik nahi izan nula farandulera izan. Osa, niri eszenatokiak eta guzti hori izugarri gustatzen zitzaidala, eta sekula ez nula horrelako ezerrin. Eta antzerki mundura gerturatu nahian edo, ikastaro batzuen bila nintzen, eta ipuia kontatzen ikasteko ikastaro bat aurkitu nuen. Eta esan, antzerki gintzara hurbilketa polit bat izan daiteke. Eta izango daia 10 piko urte hori gertatu zala, eta oraindik ez eta antzerki gintzara saltuin, ipuiak harrapatu nindun duten, eta hor gelditu nintzen, egia esan kateatuta, goxo kateatuta, asko eman diate ipuiek, eta jarraitu nahi dut horretan, bai. Arratsaldeon Dorleta. Narratzaion artean, azken egunetan oso pozik jarri gara, batez ere bi albistekin, ez?
alde batetik, pasaden astean, zinemaldian, Sin señas particulares pelikula mexikarrak, irabazi zuen Horizontes Latinos saria, eta protagonista, Mercedes Hernández, narratzaile mexikarra da. Naizu entzun pixka bat sariarena. Bano, mentxe daukate prest, baina gure estudioan sartzen ari zen, urrengo gonbidatu ere, batimetu zenan, eta hortxe geratu naiz. Gure Mercedes Hernández, narratzaile mexikarra, Sin señas particulares en pelikulan. Se fueron una semana después. Pero ya pasaron 2 meses. Lo último que supimos es que iban a tomar un camión para ir a la frontera. A la línea se le han perdido varios camiones. Otros han vuelto sin gente, nomás con las maletas. Las guardan en la bodega, pero no se lo van a decir. Hortxe zegoen Mercedes Hernández gure narratzaile mexikarra, eta beste albistea da Aldo Mendez Iburuz kubatarra. Aste honetan, beste narratzaile bat, kubatarra kasu honetan, Aldo Mendez, Ciudad Realeko La Veleta Roja taldearekin nominatuta izan da Grammy Latinoetara. La Veleta Roja, Dia Carlos Cano eta Hernán Milla musikariak eta Aldo Mendez narratzailea. Eta umentzako musika bilduma honena sarirako nominatuta daude Sonidos que Cuentan diskoarekin. Eta orain txentzongo dugu, hain zuzen Alakran audio zatitxo hori, Maiek paso eman dio, baina ni hemen nabil gaur zera. Juistu xamar gauzen aurrik uspenean, eta segituan entzun, eta abestu ere akaso abestuko dugu. Ez da prest, ez du lortuko audio hori, beraz gero berreskuratzeko aukera badugun. Gero berreskuratuko dugu. Bueno, galdera hauxe da, edorleta, Mercedes Hernández mexikarra, Aldo Mendez kubatarra, zinean, musikan, esan dezakegu salto bat somatzen ari dela, narrazio edo narratzaien artean, baloratzen da behar den bezala gure lana? Nahiko nuke. Beti iruditu zait, ipuin kontalariak arte eszenikoetan gehala, artean orokorrean antzerkigintza eta arte eszenikoak baldin badia iaia azkenak, ezta? Bai, gure aurretik edo, ez, entzutetsuagoa da musika, zinema, argazkigintza, ez? Arte eszenikoak badia arteetan txikiak, ipuin kontalaritza arte eszenikoetan are eta txikiagoak, ezta? Gea. Iruditzen zait, gauza xumeak egiten ditugula, ipuinak kontatzen ditugunak eta entzuteko ohitura daukatenak badakite zer den gure langintza, baina esango nuke orokorrean oso langintza ez ezaguna dela. Jendeak erlazionatzen ditu askotan gainera ipuiak umiekin, gauza sinplea izango balitz bezala, eta jende pila batek ez daki helduentzako ere kontatzen dugunik. Eta ez ezagutza horretatik gerturatzen zeanean leku batera, gauza asko galtzeituzu. Orduan tematia gara, burugogorra gara, badakigu sinisten dugu gure lanearen poetikan eta edertasunean, orduan ez dugu inoiz etxitzen, eta esango nuke orokorrean oso eskuzabala gehala gure langintzarekin da gure kideekin, eta ausartzen garela gauzak kontatzen. Azkenean gure langintza historia kontatzea da. Eta beste formatuago batzuetara salto egitea arriskatzea da, baina funtzionatzen du askotan. Eta orduan niretzako berri oso pozgarria da ikustea gure kideak beste formatu batzuetan
gai direla, historiak kontatzeko, badakitela, gaitasuna dutela, eta oso polit egiten dutela gainera. Eta berai jasotzen dituzten txalo guzti horiek, gure lanaren aitortza badira. Gure sentitzen ditugu. Bai. Ni askotan kexatu naiz prentxatan eta askotan ipuinak edo kontalaritzaren saioak, narratzaien saioak, beti jartzen dira bestelakoak. Ez dira antzerki maia, existitzen da, dantza maia, eta azkena jartzen du bestelakoak, eta hor barrun askotan aurkitzen ditugu, igual, 10 ipuin saio. Oraindik, ez dakit, ze falta zaigu, zer gehiago behar dugu, eskola ofizial bat, ze eskatuko zenuke dorleta gure profesio bultzatzeko, saltori emateko? Bueno, bestelakoetan agertzen gara, eta askotan gure izena ere ez da agertzen. Ipuin saio badago, baina kontalariak existituko ez bagina bezala. Gure lana desberdina izango ez balitz bezala. Zure ipuin saio bat eta nerea oso desberdina izango dira, eta dira, seguro, ezta? Eta lataredanak zaku berean gaude, ezta? Ikusgarritasuna eskatuko nuke, ausardia baita ere programatzaileen aldetik, ze iruditzen zait lehen esan dudan bezala aurrekin asko lotzen dela, orduan liburu zainek ezautzen gaituzte ja, baina badirudi hor dagoela gure lekua, horren kasillatuta gaude liburutegietan, eta guk egiten duguna asko zabalagoa da. Antzokietara salto egin beharko genukela iruditzen zait, eta hor eukiko genukela nolabaiteko ikusgarritasun bat lortzeko aukera bat. Baina bai programatzaileei eta kultura arduradunei eskatuko nieke gure langintzara gerturatu daitezela. Segurazki hor guk ere eukiko ditugu etxeko lan asko, ezta? Gure burua azaldu behar dugu, ondo azaldu behar dugu, zer egiten dugun. Gai izan behar dugu esplikatzeko zer egiten dugun. Eta gero iruditzen zait ardura bat badaukagula guk ere, eskaintzen ditugun saioetan, kalidadezko saioak izan behar dira. Eta horretarako, ez du edo zer gauzak balio. Gure langintzaren inguruan hausnarketa bat egitea ezinbesteko iruditzen zait. Iruditzen zait baita ere, bainigo hasieran aipatu duzu, ez da formakuntza niretzako ezinbestekoa da. Ez du edonork balio honetarako, askotan erlazionatzen dugu, ausardia daukat, grazia daukat, eta etxean egiten ditutola, ez? Familiako afarietan nina ez graziosua, eta benga, ez? Eta salto egiten dut horretara, ez? Zuk ere mai ezautzen duzu klaunaren mundua, eta badirudi edo zeinek sudur gorri bajarritaia edo zer gauza indezakela. Eta klauna oso gauza serioa da. Eta ipuingintza berdin, ipuingintza langintza bada, eta horrela ulertzen ez dugun bitartean, edo zer gauzak balioko du, eta ez du balio edo zer gauzak. Esan duzu, hobeto saldu behar zaretela, txikitatik esaten digute ipuinak irakurrin behar diteula, baina, guain, zure momentua da, zeatik da garrantzitsua ipuinak entzutea? Egia da, ipuinak irakurtzea, ipuinak entzutera gerturatzea, elkarra elikatzen diala, ez da? Niretzako ipuiak irakurtzea eta batez ere konpainian denean, hau da, txikiak geanean gure gurasuek irakurtzen digutenean, hor sortzen dan magia eta hor sortzen dan lotura emozionalak, iaia ipuiak gutxienekoa da. Hor beste gauza asko muitzen dira, ez da? Eta bada gerturapen bat ipuiak gero entzutera etortzeko. Asko nabaritzen da aurrentzako ipuin saio baten asko nabaritzen da, nori irakurtzen dioten eta nori kontatzen dioten etxean. Entzuteko gaitasuna landuta daukatelako, eta hori oso importantea da, publikoa ezin behar dugu. Ez badegu gauza bat ezagutzen, ez ezagutzagatik, inoiz ez bagia jun, kosta ingo zaigu. Nik ezagutzen ez dudan arte batera gerturatzen baldin banaiz, arte garaikideeko museo batera juten banaiz, eta ez badakite zer horretaz, kosta ingo zait. Orduan, ipuiak entzutea ere ohitu egiten gara eta entrenatu egiten gara, ez da? Niretzako ipuiak entzutea opari bat. Niretzako nik pertsonalki, ipuiak entzutera jutena izenean, nire bizitzan geldialdi bat egitea da. Parentesi bat. Eta hori, behin etorri zan pertsona bat nire ipuin saio bat entzutera, eta esaten zian, ze mindfulness eta ze kristo, hau izan da, hemen eta orain, hau da mundua, atetik kanpora utzi, eta beste mundu batera bidaiatzea, ez da? Eta niretzako hori da ipuiak entzutea da,
garai batean tribuan egiten genuen zerbait izan, komunidadeko ekintza bat zan, eta nik horrela ulertzen dut gaur egun ipuin saio bat ere. Niretzako, nik ipuia kontatzera juten aizenean, entzuleari egiten diot gonbite bat, goazen elkarrekin bidaiatzera. Nora, niretzako konfiantzarik eta bada. Ipuiak entzutera datorren norbaitek, kontalariarengan konfiatu egiten du. Eta hitzarmen bat egiten du gurekin, eta esaten digu, bale, pres nao, eraman nazazu bidaian, eta ordu bete barru, ekarri nazazu bueltan, baina ondo. Osea, ia nora eraman behar nauzun, osea, bueltan ekarri nazazu baita ere, eta niretzako komunidadean egiten den zerbait da, katarsi bat sortzen da, beti ez dugu lortzen, baina helburua behintzat hori da, ez da, gonbite bat, goazen elkarrekin bidaian, nora, ikusiko dugu ze bakoitzak, ipuiak entzuten ditunean, nik kontatzen dut, hasteko nere buruari kontatzen diot, zerbaitegatik aukeratzen ditut ipui horiek, niretzako esanguratsuak direlako, eta niretzako esanguratsuak baldin badia publikoarentzat ere izan daitezke esanguratsuak. Gero bakoitzak bere bidaia egingo du, zenik historia bat kontatzen edanean, zuri gauza bat piztuko zaizu, eta zure ondoan dagoenari beste bat. Bakoitzak bidai bat egingo du, baina elkarrekin egingo dugu bidai hori, eta bueltan ere elkarrekin etorreko gea. Oso erlazionatuta ikusten du Josuk aipatunearekin, bidaia joatera izan beharrean bidaia etorri, bidaiatzea etorri. Agian ipuinekin asko etortzen gara bidaiatzera, kontzeptu hori mantenduz, Josu permisoarekin. Etortzen zaita bai burua, Aldo Mendezek, gurekin egon zen, guen dela 5 urte ikastaro bat ematen, ikastaro zoragarri bat. Eta berak zioen, ipuina kontatzen umeei eta agian azukre gehiegi sartzen ari gara. Ez bakarrik ipuinetan, baizik eta produktu kulturalak umentzako direnean, politikamente korretu, ez dakiz zer, azukre gehiegi sartzen ari gara, eta hori esker gertatzen dena da, lortzen ari gara, belaunaldi bat diabetiko emozionalak direla, hainbeste azukre janda. Ados? Ados, bai, eta gure erantzukizuna da bestelako zerbait eskaintzea. Niretzako ipuin saio bat prestatzeak, gure lankide batzuk esaten dute, ez da? Nik ipuia doainik kontatzea ditut, nik obratzen dut aurreko lan guzti horrengatik. Oso importantea da ipuiak aukeratzea, eta ondo aukeratzea, kriterio batekin aukeratzea. Zer gertatzen da, hemen gaur egun zailtasun asko ditugula parean. Hasteko, ipui saioetara oso aur txikiak etortzen dira, eta gero eta txikiagoak. Eta orduan, gure langintza, edo burugogor jartzen gea, eta ondo jartzen ditugu limiteak, eta esaten dugu zein den gure lana, edo aur txikiagoi kontatu nahi badiegu, bestelako baliabide batzuk erabili behar ditugu. Gaur egun, iruditzen zait baita ere, presioa handia dagola, presioa edo exigentzia handia dagola politikoki zuzenak izatearekin. Eta iruditzen zait baita ere, ez ezagutzatik egiten den hausnarketa badala, ezin diegula edo zer gauza umiei kontatu. Eta batez ere edo zer gauza hori zaku hortan sartze dituzte ipuin tradizionalak. Eta iruditzen zait ipuin tradizionalak umeei ez kontatzea dala, mutilazio izugarri bat. Eta gaur egun liburu denda batera juten bazea, apaletan aurkitzen ditugu baloreetan, ipuiak ez daki zertarako, eta badaki zertarako, ez? Txupeteak entzeko, eta painalak entzeko, eta anai arrebatxo bat jaioko da etxean, eta gai hori lantzeko gure umiekin zer, eta emozioen liburuak, eta ez daki zer, eta edulkoratuak, ez dute historiari kontatzen. Kontatzen dute beste zerbait, liburu horiek, eta ez dut esaten ez direnik erabilgarriak. Baina ipuin tradizional on bat eta ondo landuta dagoen ipuin tradizional bat dagoen lekuan kendu beste gainontzeko guztia. Osea, zeloen inguruan hitz egiteko Mari Errauskin baina ipuin ederragorik ez dago. Eta Mari Errauskini jarri diogu mito hori, ez da, maitasun romantikoa kontatzen duela, printzeak salbatzen duela, eta niretzako hori ez du kontatzen Mari Errauskinek. Mari Errauskinek kontatzen du ze gaiztuak diren aizpaordeak,
eta ze maltzurrak diren, eta noraino iritsi daitezken, kristalezko zapata, etzena kristalezkoa, por cierto, originalean, sartzeko gai izan ziala beraien hankatako behatzak mozteko, printziarekin ezkondu nahi zutelako, ez? Eta noraino iritsi daiteken inbidia eta zelosia hori, ez da? Jeloskortasun hori. Hori kontatzen du Maria Errauskinek, eta ez jun liburu dendara erostera emozionarioen iztegia. Ez, Maria Errauskin daukagu horretarako. Gauz asko dauzkagu gaur, Dorleta Kortazarrekin aipatzeko eta lantzeko, eta egia da, hainbeste esparrutan arituta lehen aurreratu dugun bezala, asko dagoela aipatzeko. Baina ez dakit, Dorleta Kortazarrek ipuinen bat ere ekarriko zigon gaur gurera, ez da? Entzongo dugu ipuinen bat. Bai, nahi duzuenien eskatu eta kontatuko dizuet, bai. Ez da mediorik egokiena ipuia kontatzeko, baina, bueno, prestatu dut, bat txikitsua badakidalako, esan diazuelako nirekin batera Fatimetu ere bazetorrela, gaurko saiora, eta badaukandik ipuin saio bat Saharar ipuiak biltzen dituena. Alatare, ez zait oso aproposa iruditu horko ipuin saio horretan ditudan ipui horietatik, beste bat kontatuko dut, pixkat moldatuta irratira, ez da. Ipuia hau atera dut liburu bilduma batetik, Ana Griot, Ana Cristina Herreros ipui kontalarita eta ipuin bildumagileak liburu hau egin zuen, Los cuentos del erizo y otros cuentos de las mujeres del Sahara. Ana da emakume zoragarri bat. Anak bere azkenengo urte hauetan munduan zehar dabil ipuiak biltzen, ipui bildumak, emakumei batez ere lekuetara juten da eta emakumei galdetzen die zein ipuin kontatzen zieten beraiei. Senegalen hasi zuen bere ibilbidea, Casamance zonaldeko ipuiak jasotzen, eta Saharara egin zuen salto gero, errefuxiatu kanpamentuetan egon zen, bertako emakumei galdetzen, zen ipuin kontatzen zituzten edo kontatzen zieten beraiei, eta gero guzti horiek transkribatzen ditu, liburu batzuetan jaso, eta liburu horietatik ateratzen duen dirua, urrengo proiektuetarako bideratzen du, eta orain esango nuke Boskimanoei galdezka ari dela, eta biltzen ari dela, tartean ere Mozambikeko aurra albinoei albinoekin lan egiten egon da, eta zoragarriak dira bildumak oso ondo zainduta daude gainera, jenazko tatuaiekin egindako ilustrazioak dituzte liburuak, eta bertan konturatu zen Saharako emakume hauekin ipui hauek biltzen, konturatu zen, ez dakit hemen Tolosan nola esaten duzuen, kirikinua esaten duzuen, trikua, nola... Goiorik esplikatuko dizu hori. Bai? Ez, hemen trikua esaten da, baina nintzen naiz begirale urte askoz, eta ume baita aizialdi talde baten kirikino izan aduna, Tolosako aizialde bat, orduan nik kirikino esatet. Baina berez guk trikua gehiago esaten dugu hemen. Nire herrian kirikixua esaten da, orduan hiruetako edo zein erabiliko dut ipui hau kontatzeko, baina antza Saharan esaten omen dute, ez daki Fatimetu zuk entzun izan duzun inoiz, baina trikuak, kirikilloak diela animali inteligenteenak, biskorrak diela, eta historia honek hori kontatzen du, bazala behin, triku bat, kirikino bat, antzegoela, itzaletan, eserita gustora asko, eta triku hau bere itzal honetatik, aizan begira, otxo bati begira. Izan ere otxo hori horra izen, bueltaka, ardi bat izatu nahian, baina ez zuen asmatzen. Eta trikuaren gana gerturatu zen laguntza, eske? Eta galdetu zen, aizu, triku, laguntuko diazu ardi hau behingoz eizatzen. Eta trikuak otxuari begiratu zion, eta esan zion, ados, lagunduko dizut. Baina eizatzen dugun hori, erdibana izango da. Erdibana? Esan zion otxuak. Begiratu zion otxuak trikuari, eta ikusi zuen, txiki-txikia, ez deusa zela, eta esan zuen, erdibana, honek, ardiaren zati bat jan, eta sabela beteko du, eta gainontzeko guztia, iai ardi guztia niretzako izango da. Ados, esan zion orduan, otxuak. Ados, erdibana, gure izatzen dugun guztia, erdibana izango da. Eta hala,
Trikuak lagundu zion Otsoari ardia eizatzen. Eta Otsoak izugarrizko gosea zeukan egun guztia ardi horren atzetik ibili ondoren. Eta Trikuari esan zion, bueno, orain hartu dezagun ardi hau eta zatitu ezazu ardi hau. Eta Trikuak esan zion, nik, baina nola zatituko dut nik ardi hau, nire esku txiki hauekin, ezin dut, ondo da, esan zuen Otsoak, zatituko dut nik. Eta zatitzen ari zela berriro ere Trikuari begiratu eta esan zion, bueno, gutxienek jun eta ekartzazu egurra sua egiteko. Nik, esan zion berriro Trikuak, nik ezin dut egurrik bildu nire esku txiki hauekin. Ondo da, esan zuen Otsoak. Eta han joan zen egur bila sua egiteko. Piztu zuen sua eta jarri zuen han ardia gozo antsutan egiten. Eta esan zion hirugarrenik Otsoak ere, ze badakizue ipuietan gauzak 3 aldiz gertatzen diela, ipuio honetan ere, bai. Otsoak esan zion orduan Trikuari, bueno, ardia zatitzeko gaietzera, eta egur bila eta sua egiteko gaietzera, baina gutxienik, gure ardi hau nola egiten den vigilatuko duzu, ez da zainduko duzu gure ardiat. Bai, hori egingo dut. Eta la Otsoa, itzaletara jun, eta hain nekatuta zegoen, lo seko gelditu zela. Eta Trikuan gelditu zen, ardia sutan nola egiten zen ikusten zuela. Otsoarengana gerturatu zen halako batean, eta ikusi zuen lo seko zegoela. Eta orduan Trikuak soka bat hartu zuen. Eta jarri zion Otsoari horrela diadema bat izango balitz bezala. Eta sokaren punta banatan, 2 kakahuete potolo jarri zizkion. Eta han, justu ikusi zuenean, ardia sutan jateko puntuan zegoela. Gure kirikinu hau, Otsoarengana gerturatu, eta oio egin zion, esnatu laguna, badator hartzaina eta gure bila. Eta Otsoak hori entzun zuenean, zegoen lekutik altxa eta korri hasi zen. Eta aurrera zijoala begiratu zuen, giratu zuen burua bapatean, ikusteko oia hartzaina atzetik zeto horren, eta zintzilik zeukan kakahueteak buruan eman zion. Eta pentsatu zuen hartzaina zela, berari harriak botatzen ari zela, eta korri jarraitu zuen, begiratu zuen beste alderan, mugitu zuen lepoa, da kakahueteak beste kakahueteak eman zion, eta Otsoak pentsaturik ardia zela, hartzaina bere atzetik zijoala, harriak bota eta bota, aurrera jarraitu zuen bere bidean. Eta angel ditu zen, gure kirikinua, ardia jateko prest. Erdia ez, osoa beretzat izan zen. Eta besteak beste honegatik, esaten dute sahararrek, Trikua dela animalirik eta bizkorrena. Dorle eta Kortazarren ahotsean, murgiluko gara, Aziz Abrahim atzean dugula ere, Saharar kanpalekutan. Aipatu dugu lehen ere, gaur bete dituela, hainbat urte Gordon Matthew Sumnerrek, eta kanto eta bestelakoak entzungo genituela, baina akaso murgildu behar dugun gaian murgiltzeko askoz gertuago ere aritu gaitezke. Aziz Abrahim bere entzungo dugu Telorritarekin batera, desio bat dut kantu honetan. Desio bat du airean doa zutan bilduta zuretzat
moztuta utzi egan Itxialdi betean abiatu genuen bigarren kafea eta bakoitza gure etxean ginela, bere etxean zen, antzi izan genuen lehenengoz elkarren berriz bigarren kafeak eta patimetu zenanek, patik. Gaur 8 bisita hori ere beteko du eta gurekin dugu estudian Fati, arratsaldeon. Arratsaldeon. Hurbildu ondo mikrora beldurrik gabe ondo entzun zaitzagun, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, bete duzu promesa? Bete. Luze xamar joan da. Bai. Baina Gogoa bagenekan elkar ikusteko, Baina bagenuen gogoa elkar ikusteko. Luze xamar joan da, baina gauza batzuk luzeago ere joaten dira. Eta gogoare badugu beste modu batera ikusteko. Ez dakit Saharar herriaren inguruan hitz egiten dugun bakoitzean azaldu berote dugun zer gertatzen den Saharar herriaren inguruan. Baina uste dut oraindik pedagogia hori, azalpen horiek askotan egin behar direla, ez? Entzuleen artean batzuk ondo ezagutuko dute, Saharar kanpalekuen, lurralde okupatuen, oso gutxi diren liberatuen arteko aldea, aspalditik datorren gatazka honen xehetasunak ere ezagutuko dituzte, baina beste batzuk akaso ez. Urte batzuk badira dagoeneko, gehiegi, akaso, Saharar herriak bere lurretatik ihes egin behar izan zuela, gudaren erdian, antxe Argelia izan zuen herrialden artean laguntza eskaini ziona, eta La Hamada edo desertuan, leku idor eta gordin hartan sortu zuten zure arbasoek, oraindik ere kanpaleku diren lurralde horiek izenak ere, badituzte asko jatorrizko lurrenak, baina ara irten eta begiratzean, ez da itxasorik ikusten, ez da belarrik ikusten, ez da larrerik, ez da jatorrizko herrien giro hori. Horregatik, inork esaten duenean Saharara doala, normalean esaten dugu kanpalekuetara goazela. Ez da erresa izaten lurralde okupatuetara sartzea, eta gutxiago, Euskaldunak garela esan da, hori ere izaten da, Marokoko gobernuak izaten duen, errezelo horietakoa. Elkartasuna asko izan da, anai arreba, lagun, gauz asko dira, Euskal Herria eta Saharar herriaren artean. Eta oraindik ere hor dirauela esango nuke, iaia duela 45 urte zegoen toki berean, kanpalekuek hor jarraitzen dute, Sahararrek ez dute, bertan sustrairik bota nahi, baina konturatzerako belaunaldi asko dira, zarete, han jaiotakoak Fati, ez da gehiegi aldatu, egoera zoritxarrez? Bueno, egia esan, azkenen duela 45 urte baino gehiago pasadia ez, kanpalekuk sortu zianetik, zehazki 75, orduan badia 45 urte baino gehiago ja. Eta, aldea badao, zen duela 45 urte zeuden baliabidek eta gaur egun daudenak ez dira berdinak, baina azken finean errefuxiatuen kanpaleku bat, beti errefuxiatuen kanpaleku bat izaten jarraituko du. Eta belaunaldik ere aldatzen dijoazti, denborak aurra egiten dunala, baino nazioarteko laguntzak hor jarraitzen du eta paper garrantzitsu bat jokatzen du. Hortaz, gaur egun da egoera errefuxiatuen kanpalekutan eta duela 45 urtekoa ez da guztiz berdina, baino amankomunen duten premisa edo ideia bat errefuxiatuak dira ez, bertako habitatean dauden pertsonak. Gauza bat argitu beharra eta esan duzu. Errefuxiatu kanpaleku bat beti izango da errefuxiatu kanpaleku bat. Eta hain zuzen ere hori asko azpimarratzen duzu ezuek. Saharar kanpalekuak ez direla behin betiko toki bat, hasiera batean denbora laburrean gertu beharreko errealitate bat zirela, zoritxarrez gehiagik iluzatzen ari direnak, baino horixe direla. Errefuxiatu kanpaleku bat, gatazka politiko, militar batetik, kolonialismo edo neokolonialismoaren azken zantzuetatik abiatutako egoera badela, eta naiz eta luze joan, han sustairik botatzeak ez duela zentzurik, zuen etxea ez dagoela. Hala da, bai, oso ondo azaldu duzu, azkenen errefuxiatuen kanpalekuk hasiera baten izan zen, temporalki egongo zen kanpaleku bat, ez? Errefuxiatu, ez? Errefuxiatu alizateko. Baino, jendeak ulertu behar du, errefuxiatuen kanpalekutan bizi gehala eta bizi izan du diala duela 45 urte baino gehiago. Orduan, atea kontuk zen belaunaldi pasa dien, ez?
azkenen urte bat edo 2 urteko kontua izango zan hori, 75-etik 2020 arte badia urte desente, eta tamalez jendeak edo jende askok ez daki Sahara entzun eta desertu datorkio burura, eta hala da, Sahara bada desertu bat, baina mendebaldeko Sahara herrialde bada, hain zuzen ere Afrika iparralden, mendebaldeko Sahara. Hala da, bai, orduan jende asko ez da konstiente herrialde badala, gatazkan daun herrialde bat, eta ez da duela 5, 10, 20 urteko gatazka bat baizik, eta 55 urte baino gehiago gatazka bat. Eta baita jende askok ere ez daki sahararrak gaudela 3 lekutan, ez? Zuk oso ondo aipatu dituzun 3 leku, edo nik inkluso 4. bat ere gehituko nuke, ez? Hau da, sahararrak beraien herrialdean mendebaldeko Saharan, baino Marrokosen errepresiopean, gero gaude errefuxiatu gisa Argeliako desertuan, zonalde liberatuak, hau da, sahararrak gure herrialdearen 25% liberatzea lortu genuen, hortaz horiek dira zonalde libreak, baina alere desertua da. Eta nun gaude, zein da 4. leku Sahararena? Erbestea, Euskal Herria, Espainia eta Europako beste hainbat toki. Eta erbestetik Saharako gazteria aktiboa, Juventud Aktiba Saharaui elkarteare osatu duzue, erbestean Saharar gazte eta oso aktiboak bazareterako asko. Nahiko errealitate berria ere bada, baina aldi berean esperantza puntu bat ematen diguna, eta lan asko egiteko gogoz badagoena, ez da? Noski, azkenen errefuxiatun kanpaleku baten jaiotzen zeanen, eta kanpoa junezke hori, igual diona juten zean, zure kasketak burutzea dauzkezu, zure bizimodu bat, edo bizimodu duinago bat izateko aukeraren bila, jutea daukezu, baina ezin dezu ahaztu zure jatorria, ezin dezu ahaztu zure familia, zure borroka, eta nola ez zure identidadea. Orduan, hola sortu zen Saharako gazteria aktibo alkartea, edo hola sortu genuen Juventud Aktiba Saharaui, duela 2 hilabete eskas, nire Gernikako Batxari Labeit kidearekin. Azkenen, gu gehalako borroka honen lekukoa, ez? Gaztek, gure gurasok, gure ama, gure aita, gure amona, gure aitonak eraman zuten borroka hori, urte asko pasa dira, orain gu gaztek borroka hortan jarraitu behar deunak, eta lekuko hoi, benetan nivel baten mantendu, eta benetan gure identidadea mantentzen, eta berreskuratzen hobeto esan da, borrokatu behar deunak. Eta hortan nahi geha Juventud Aktiba Saharauitik, beste hainbat ekintza tarteko diteula, baina azkenen helburua da gaztekin elkarlanen aitzea, benetan ez aztean undik gatozen, bizitza komodoa lortzea garrantzitsua dela, ez bizirauteko, baina ezin dula inorrek ahaztu bere benetako jatorria eta nola ez bere familia eta identidadea. Sahararrak, Euskaldunak, Katalanak, Espainiako komunitate ezberdinetako jendeak parte hartzen du Saharako gazteria aktibo elkartean. Momentu honetan, zein da zuen helburu nagusia, ze ikusi dugu aritu zaretela osasun materiala biltzeko kanpaina egiten? Bai, esan konstiente gea, ez? Errefuxiatun kanpalekutan beharrak asko direla, ez? Elikadura aldetik, hezkuntza aldetik, eta bizializateko baliabide basikoenak edo oinarrizkoenak behar asko daude. Baina mundu osoa astintzen gaitun pandemia honek, imaginatu hemen, digamos, herrialde aurreratu baten, gaizki pasa baldin badegu, eta honi oraindik aurre egiten nahi gehala, imaginatu errefuxiatun kanpaleku baten, nolakoa izango den egoera, ez? Hemen muturrekoa baldin bada, imaginatu dezagun pixka bat hor, baliabideak eskasak ez nuloak dira, ez daude. Orduan, guk hainbat helburu ditugu, baina benetan orain premiazkoa eta benetan garrantzitsuena da, gure familiarrak ez bizitzea, eskeia aditza ez da bizitzea, baizik eta bizi irautea. Orduan, bizi iraute hortan nola baite laguntzea. Gure etxai nagusina guain, momentu hontan dia mugak, itxita daudela tamalez. Azkenen, zuk aldezu bildu, aldezu material guztie, Euskaldunak benetan paper garrantzitsua jokatzen nahi dira espainolak ere bai, eta benetan solidaritate
hitzoi benetan asko aida puzten eta asko aida guri laguntzen, ez? Benetan gugan sinisten dutenak eta guri lagundu nahi digutenak benetan asko laguntzen nahi dira. Orduan, berotasun edo indarroi aprobetxatuz, aigea guain osasun materiala biltzen, mugak irikitzen direneako, ja guri esan mugak iriki direla, eta denon artean bildu den material osoa, area biltzeko azken indartxo edo azken bultzadatxo hori ingo dugu. Bildu dezuten nahikoa, lagundu dezakegu gehiago biltzen? Benetan, gaude superpozik. Azkenen, proiektua basizalako hasiera baten Euskal Herri mailan, nire kidea Bizkaikoa da, orduan hasi genuen, Euskal Herri mailan, ez? Aprobetxatu zire Euskal Herrin, benetan, bauzkeulako anaiak, aizpak, arrebak, bauzkeu, benetan, benetan, gure gatazkan hasieratik egondan herrialde bada. Eta orduan, Euskal Herrin hastea oso erraza ikusi dugu, ez da, hemengo elkarteekin elkarlan eraituz da hola. Baina egia esan, sare sozialei esker eta komunikabidei esker benetan, Euskal komunikabide askok eman digute hitza gaurkon zuek bezala, eta olako hitzaldi edo olako elkarrizketai esker benetan lortzen dugu jendean gana iristea. Orduan, indeun lana benetan izan da posiblea komunikabidek ere guri lagundu digutelako eta gaituztelako. Orduan, izaten izuna ez, hasiera baten proiektua hasi zen Euskal Herri mailan, baino edatzen junda eta hasi ginen erantzuna jasotzen Kataluniatik, kide batek lagundu nahizula. Gero derrepente Andaluzitik beste kide batek idatzi zigun, Valentzitik ere, Madriletik, Asturiasetik, eta Mallorcatik ere. Orduan, pixkanaka esan genuen, Euskal Herrin ez du bakarrik Euskal Herringo, ez aukera baldin baukeu estatu mailan iteko, goazen estatu mailan itea, eta honlaxa egia elkarlanen, eta esan nahiko material bildu deu, trailer bat betetzeko aina material bildu deu, eta benetan, bilduen guztia izan dela benetan taldeko lan zoragarri eta eskertzeko bat. Zuri gaina gertutik tokatzen zaizu, ze okerrez banago erizaintza ikasten ari zara? Bai. Azkenen, osasun materiala biltzeaz gain, azkenen ez talako gure helburu bakarrik, tori materiala eta azkenen material hori erabiltzen jakin behar da. Osasun hezkuntzare programak aigea lantzen bertako osasun profesionalekin, hau da, kanpamendutan dauden profesionalekin hartuan zuzen badaukeu, hain zuzen ere, con el director del Colegio de Médicos Saharaus, kasi egunero hitzeten dugu, azkenen bertako egoera zein dan jakiteko, eta guk hemendik dauzkeun baliabidek euskal profesionalekin, edozein profesionalekin, lortu daizkeun baliabidek erabilita, behi lagundu alizateko, orduan, helburu bakarrik ez dela materiala bildu, eta tori, baizik eta osasun hezkuntza oso garrantzitsua da ez, erraza dalako esatea, maskaria jarri edo distantzia mantendu, baino hori ere, azkenen umei egokitun bartzaie, heldurire, bai profesionalai, bai orduan, hortan lanena egia pixkanaka, eta nik uste denon artean benetan lan politia egiten eta oso garrantzitsua. Argitu behar da, akaso edo jendeari jakinarazi bartzaio, Saharar kanpalekuetan gazte eta lagunekoen gazte ere ez direnen artean, medikuntza prestakuntza handia dagoela. Alde batetik Kubako herrialdeak laguntza handia emandolako historikoki Saharar herriaren bide horretan, eta bestelako herrialdeetan ere izan dutelako aukera imat gaztek euren formakuntza egiteko, eta behar handiena akaso baliabideetan dagoela, Fati. Materiala ara iritsi eta nola erabili badakizuela. Hori behar da, ez? Hala da. Egi esan, azkenen hor dauden gazte askok egoera ikusita, bakite osasuna dela oso gauza garrantzitsu bat, hezkuntzakin batea, benetan dia bi gauza oso garrantzitsu. Orduan, asko saiatzen dira ez formatzen bai hezkuntza aldetik eta bai osasun aldetik. Orduan, egia esan Kubak hor paper garrantzitsua jokatu, ze azkenen hainbat gaztek aukera izaten dute Kubara juteko, eta bertan 10 urte, baino gehioz bizi, eta hor ezin eta ikasi alizateko, eta hortaz gero buelta egiten dute kanpamenduta. Azkenen, gure entzule jakin dezaten, ez? Sahararrak kanpalekutatik ateatze baldin bagea, edo gure herrialdetik ateatze baldin bagea, inork ez du nahi bere herrialdetik atea gustoz. Hori baldin bazu zoaz oporreta, ez? Zure, bazakite oporretan,
turismo egitea. Azkenen zure herrialdetik ateatzen zean, eta kasu honetan, gure kasun hainbat ateagea errefusatun kanpaleku batetik, ez ge ateatzen bizimodu hobego baten bila bakarrik. Bai, hala da. Guk ere biziraun nahi deulako, eta etorkizun duinago bat izan nahi deulako, baino baita ere aldarrikatzeko hainbat komunikabidetan tamalez isiltzen dan egia hori. Eta benetan, gaurko ere, eskerrik asko, zuen mikroak usteatik eta Sahara errealidadea gerturatzeko aukera emateatik. Eskerrak zuri kontatzagatik, guztia, eta etortzagatik gurera. Plazer hutsa da, Fati gurean izatea. Guretzat plazerra, eta esango nuke beharra ere badela. Niko goan dute, lehenengo aldiz kanpalekutara joan nintzanean, han esan zidaten zerbait, dagoeneko Iker Lauroba lagunari ere entzuna baniona. Bagenuela, nolabait, haiekin halako konpromisoa. Eta etzen bertara itzultzea, etzen bertara baliabideak, dirua, helaraztea. Euren borrokan mundura zabaltzea zela gure ardura, eta ardura horrekin joan behar genuela, eta guk oso serio hartu genuen ura, eta saiatzen gara, tarteka behintzat Sahara herriari erreparatzen, eta horrexegatik Fati nahi duzunean estudio honetan ateak zabali dauzkazu, eta duzte dut gauz asko gertatzen direla bertan nahi aina hitz egiteko eta nahi aina aritzeko. Beraz, mila esker, eta edo zer gauza behar duzuela, bigarren kafeko mikrofonoak beti irekita zuetzen. Mila esker. Quedan hombres muertos en la acera y el futuro tira piedras al convoy. Y la vida amurallada y la muerte es el despertador y la luna tan callada que se pone roja de rubor. Carlos Txaguenen La vida amurallada kantu honekin murgiluko gara saioaren azken txampan. Pasio asko ditu, bidaiatzea pasioa badugu, ipuinak entzutea ere badugu pasio. Historiak, elkartasuna, kanpalekuak, Sahara, eta pasioak ez dakit beste ezer, baina denbora ere eskatzen du eta denbora askotan izaten da irratian dugun mugarik handiena. Eta horrexegatik telefonoren bestaldean ditudan beste bi emakume pasiozko hauek esango dute. Orain guri esango diguzut, denbora gutxi dugula kontatu beharrekoa kontatzeko. Marimi Ugalde eta Kontxita Beitia betiko legez horrelaxe ari gara. Denboraz justu xamar, baina gogo bizi zuek entzuteko. Arratsaldeon bioi. Kaixo. Arratsaldeon denoi. Hau poza sartzen zaiguna gorputzean zuek entzuteko dan. Bueno, Fati gurekin dugu, Dorleta gurekin dugu, mikro guztiak irikita, edo norke Marimi eta Kontxitarekin zerbait esan nahiko balu, aipatu nahiko balu, hortxe dauzkazue telefonoaren bestaldean. Hasteko, kezkatzen gaituelako, badakit ondo zaudetela, baina entzulek ere jakin dezatela, Marimi, Kontxita, orden horretan, lehenengo Marimi, gero Kontxita, zemu zaudete eta nola ari zarete egokitzen. Udara amaitu da, badirudi munduak erritmoare berreskuratu behar duela, eta guk gure lehen mundu honetan ere baditugu, gure gatazka txikitsuak, eta zertxo baita ari zaigu kostatzen, baina nahiko ondo ari zareten moldatzen, ezta? Bai. Nik oso ondo, gaurko gurean esatea dagoen arte, nahiko ondo, bestela, pasade udara, eta bildurra bota nun, eta esan nun, bildurra bota eta errespeto pizkatekin, nahiko ondo ibili naizenan artean. Zergatik oraindik ikuste dut gure artean, bildurra ere handia dagoela, eta jende asko egon da, etxetik, edo herri ingurutikan, ateran nahi ez duela, Eta, bueno, ni aprobetxatu den, eta zergatik ez dago, ez errauzi biharko gaur egin dezakeguna. Eta, bueno, gainentzean, gere musukoak, gere distantziak, gere eskugarbitzea, bueno, protokolo guztiak jarraituz, hemen txegabiltza. Eta, bueno, ze esango dugu. Horrela gaude bitartean, osasunez oso ondo juntakure alde, osea, neri minipin, eta gehiago ere zakit badako eskatzea, lehenoko etortzea, baina nik uste hori oso zaila izango dela, Kontxita, zaila izango da lehenokoa. Bueno, nik uste dut lehenkokoa ere etorri daitekela, eta horregatik zaindu egin bako degula pizka bat gure burua. Ni ere oso ondo nago, baino gauza asko utzi ditut udaran normalean egiten ditunak.
udaran ez nintzen gelditzen, alde batea eta bestera, egunero ondartzara, baino bat egunero, eta urten, gauza edanak ezin izan ditut egin. Baino, bueno, gauzak badirudi konturatzen ari dirala, eta just antolatu behar diala gauzak, gero zientifikoak ere asko landu dute, eta nik uste dut, gauzak, ez dakizen olako negue pasatuko dugu, baina nik uste dut udaberrian, edanoak irriparra undia ateako degula. Ozen poza, ematen duen horrela entzutea, Kontxita eta Marimi, saltxan, Marimi badakitzuek egokitu, goza askotara, eta zu irurarra zara, oso irurakoa gainera, eta bertan, San Mikelak ezin behar bezala ospatu, baina izan dituzu, hainbat kontu, eta gainera bazara horre abesbatzarekin saltxan, kontzertua, entxeguak, hau energia, hau bizipoza. Bai. Guz, San Miguel aurretik zer izan zen, baina bai, San Miguelak ezin ziren, festarik ez, orduan egin dugu, bai irailean eta bai urrian, asteburuero, ekitaldi batzu jarri. Eta horien artean, plazan hautziak eta ondo jarri, edo frontoian, edo distantzia gorde, eta antzez lanak, bersolariak, xareko txapelketa nagusia ere udala jarri duna, pailazoak umeantzat, panik uste denetatik. Eta gero bihar, batokatzen zaigu guri, abez batzakena itu gera, baita ere, lehengo irailoi guztian, berri zen, leheno ikatzitako abestiak, eta bihar eskeniko dieu, irurako herriari, arratsaldeko zazpitan. Eta plazan nola ezun egingo denbora giroa horre oteko mokoa, orduan egizan egingo dugu. Parrokian. Eta, horregatik. Oso polita eta gainera horrela nola baitere jarraitzen dezute pixka bat egiten festan itxura. Garrantzitsua dala. Jarraitzea pixka bat izaten, hemen gaudela, eta ondo gaudela, eta aurrera jarraitu behar degula. Aurrera jarraitu behar degula. Oso garrantzitsua da. Eta hortarako ere oso garrantzitsua iruditu zain naiz eta beste modu batean izan, Donostian egin da zinemaldian ikuste dut ez dutela egingo, eta beira, eta oso tapuzko atera da gainera. Eta esaten duten ez gainera, pobre, eman dituzten pelikuletan ere oso gozagonak daudela ikusteko. Beraz, hortxe jarriko dituzte, eta zinemetan benetan oso ondo antolatuta daude. Hazi esaslekuak, eta nik uste dut hori dan aprobetxatu behar dugu. Nik uste dut azkenengo momentutako gauzak eta antolatzen azten bali badira, aprobetxatu. Gaur bertan entzun dut, inauteriak ez ditugula izango, pensazatu, azten bali bagera, gara jontan, pensatzen inauterietan, Donostiarra gaizki, baina Tolosarrak eta ingurukoak emarimin, Tolosarrak esango jatu. Zer izguztu horretu, entzunak inbakarrik. Gu orain esperantzarekin gaude, Kontxita eta Marimita. Lenguan lagumatek esaten zidan... Hala izan dedila, Bai, lagumatek esaten zidan, plataforma montatu behar diau, Danik, ya estamos, zen nahi depa. Ez, inotirik, ez palimazuedek, otxaien ospatzeik, bale, ados, osasuna lehenengota, ez dizkio ospatuko, baino, baldin eta urtentzea ospatzeko aukeri baleo, orduan, ospatu behar dizkiau, eta nik uste horrekin indarri diula, eta holaxe izan nun laguna zen, egia da, gerora ospatzerik baleude, akaso gorde behar dira, ze egia da, jakingo duen zuleak, Tolosan inauteria mantendu genuela baita ospatzerik etzegoen urte haietan ere, eta ez da dia izan, bibote dunak ukatu etziguna, ez diezagulako bidak ukatu. Gogoratzea altzezi izena jarri zitzaien? Hombre, fiestas de primavera. Fiestas de primavera, Zuek gorroti etzinat egiliko. Ez zuek, debekatu zuenean. Fiestas de primavera. Orduan, noain virusak ez dakit, a ber, baina kultura gaineaz jarraitu behar dugu. Zergatik kultura da gure
bizitasuna eta gure zea ematen diguna, izu, eta kulturako gauza, guzti baditen, batzarrea, izu, herri hila geldituko da, orduan bai herri hila geldituko da. Bai, eta kulturarako badaude moduk gauzak antolatzeko. Zerbait balin bada kultura da, errexena. Ni adibidez hemen ere izan nintzen aurreko astean Kike Amunarritzek egin duen liburuaren aurkezpena eta oso ondo antolatuta zegon, asiento bat bai eta bi ez, eta horrela eserita, baina oso ondo. Bai, herritan, txikitan egiten dugu, dena oso ondo entelatuta, haukiak aparte jarrita, eta bar. Bai, hori egin beharra dago, hori protokolo hori jarraitu ezkeo, baina gauzpilo badaude egitea. Bakarrik aldatu indartekula, lehenoko gauzak ezin direla, baizik. Eta lehenoko gauzak baina oaingo era moldatuak. Bai, bizin modua nola baitere aldatu egin dardegu. Beste modu batean, paseo ondiak eman, eta albalin badegu mendialdera jun, eta horrelako baina, jarraitu eta ilusioakin. Marimi, Conchita, niri galdera bat geratu zaitlen horre egiteko, aipatu dituzu udaberriko festak edo, fiestas de primaveraiek, nik ez du nahi, kalkulak egiten hastea inor. Baina zuek, ordurako, akaso koskortuta izango zinaten, eta hemen inguruan ibili altzinaten baten bat. Bai, ni solo egin izan saltoka fiestas de primaveran, bai. Don Venceslao Mayola zan orduan. Hemengo artiperstea edo zakite zeakargu eta konbatun. Eta bai orduako kolegioan aurreatuta ginen, nahiko koskortuk eta saltokare ibili ginen, bai. Donostin behar esan dezer egiten. Bakarrik batzegoan eskola esperantzeiza zeuden, eta horrea puten ziren, ia mozorrotuta, eta ni Teresien hon ikasi nuen batxillergoa, eta aldamenean zeuden eskola frantzesa horiek, eta orduan, inauterietan paten ziren mozorrotuta eta zuk ezakizu zein bidie pasatzen genduen. Hemen Donostinez. Baina beti joaten ginen Tolosara, ni txikitatik joaten nintzen Tolosara nire gurasokin. Hori beti joaten dugu. Ni ere, hijas de Jesusen alaban edo, Jesusinak edo, kolegioan. Eta, klaro, klasiak izate ginen orduan, eta klaseko garaian, bernaute egin nuen errosarioa errezatzean, kapillara. Txaranga pasatezian bitartean, baina gero zegertatzen ateratze ginean txoria bezala, kaiolatik rekorrika dena. Gainera, Marimi, kontutan euki behar dugu, sekzion femeninakoak etortzen zirala guri erakustea horrelako gozak ez zirala egin behar, Bueno, ziazu gogoratu sekzion femenina. Inigok ez dakiz jakingo. Hori esan marnizuen, sekzion femenino hori zer da, ba? Pentsatzen dut, etzela realeko futbol talde femenino izango, ez? Sekzion femenina, falange, gizonezkoa, gu emakumeak falangeko sekzion femenina ginen emakumeak. Emakumeak, eta beste frente de juventude, esan, mutxilena. Frente de juventude, baina nahi zan aiezkoak, ez voluntarioa, nahi zan aiezkoa, inbergen du behar. Baina falangistak ziren. Nahi zan aiez. Bai. Eta orduan erakusten zizkiguten gauzak ziren, ikaragarriak. Egon batean hortarako egin barko genuke ordu beteko saio bat, kontatzeko gauzak jendea gogoratzen dan zer dan hori. Baina hortarako Conchita eta Marimi guk hemen estudioan hola urrun xamar kokatuko zaituztegu, hola distantzia luzeekin, segurtasun neurri guztiekin, baina nik uste aurrez aurre, naiz eta urrun egon behar dugula, eta hartu behar dugula horretarako historiak berreskuratzeko tartea berandu baino lehen. Oso gustora. Oso ondo. Oso gustora. Hemen etxeti baino beto. Goxogo, bai, eta kafesnea jarriko dizu hori baizen plana. Kafesnea gaietekin tarte honetan. Nola, Kafesnea hartzen ezaten. Muxo handi bat bioi eta zindagizuet, urrena denbora gehiagorekin hariko garela, azken tartean horbildu behar dugu eta. Muxo handi bat. Muxo handi bana, eta entzule guztiai ere, zaindu eta aurrera baino animoakin.
Agur, mila esker. Saharako neska horri, muxo hundi bat, eta asko gustatu zait berak esplikatu duen guztia. Entzun zaitu. Mila esker bioi, Marime eta Kontxita. Izan ondo, aio. Eta azkenik, Amandre. Oteizaren hitzetan, 80 amandre besterik ez dira behar gure historiaren ari osoa lotzeko, batzeko. Beinola mundura sortu zituzten, eta ordutik bidean aurrera egin dute, pausuz pausu, tantaz tanta. 80 tanta, 80 amandreen bila. Beno, entzuten ari zinaten hau, dagoeneko ezaguna behar duzue, hain zuzen ere gurekin daramalako saio guztia eta plazer bat ari da izaten. Baina oraindik geratzen zaizkigu minututxo batzuk eta galdetu behar diogu proiektu berri honen inguruan. 80 amandre aipatzen duzu proiektu honen inguruan, ipuinak eta gezurrak batzutan nahastu ere egin dituztela, gure historia kontatzerakoan eta gezurrak ez, ipuinak. Nolakoa zen historia hori, Norleta? Bada proiektu bat aspaldian gogoan neukana, eta orain berriro gure telefonozko gonbidatu hauek entzunda berriro ukitzen naiz, ezta? Ze gure amamak, gure amandreak, gure amatxiak dira altxor bat. Bereiek dituzten historiak. Ez baditugu jasotzen beraiekin jungo dira, eta legin berezi baten behar dugu jasotzeko. Eta baneukan aspaldian gogoa, nire amamen, nire amonen historiak kontateko, eta hor nitun ipuiak bueltaka eta bueltaka, piezak banitun, puzlearen piezak banitu, baina ez nekin oso ondo nola asmatu, eta azkenerako tak ikusi nun. Eta bapatian esan nun, hau da nahi dudana. Eta horixe da nire azkenengo helduentzako ipui ikuskizuna, 80 amandre deitzen da. Nire amamen historiak dira, baina gutako edozeinen amonen historiak izan daitezke. Eta, horixe itxialdiak erdibidean utzi zuen, eta suerte pixkatekin orain urritik aurrera saio pare bat baditut, eta ia berriro lekua, indarra eta bizi hartzen duten ipuiak, ze ipuiak hor bere horretan, ez dira ezer, kontatzen ditugunean bizi dira, gure baitan eta entzulen baitan ere bai. Ipuinak, gezurrak, ipuinak. Etortzen zai burua, Ruben Martínez Santana, narradore venezolanoa etorri zanean, esaten zuen esaldi bat zala, ipuinak gezurrak dira, egi asko dago ipuinetan. Egi asko daude zure ipuinetan? Danak, bai, horixe, ez? Benetako egiak barnebiltzen dituzten gezurrak dira. Fantasia da, baina egia borobilak daude hitz bakoitzaren atzean. Unkitzen gaituzten gauza horiek kontatzen ditugulako, unibertsoaren misterioak kontatzen ditugulako ipuinetan, eta pertsonen barruan ditugun gauzei buruz ari garelako horretan. Guzti horiek egia dira. Erabiltzen ditugun irudiak edo hitzak izan daitezke, fantasia, baina horrekin jokatzen dugu guk ere. Fantasiazko, emoziozko, historio eta modioz jantzitako saio hau amaitzeko uste dut horretako Hortazarrek ekarri duela, halako ipuin laburtxo bat, irratsaio honi, bigarren kafe honi amaiera emateko. 80 amandren ere emamen historiak dira, baina orain gontarako nire aitonaren historia txiki bat kontatu nahi dizuet. Izan ere gure aitona Manuelek, gauero, 2 musu ematen zituen. Lelena, beti, amona Isabeli ematen zion. Eta bigarren musua, leihoa ireki, eta gauari jaurtitzen zion. Eta esaten zuen gure aitonak, bigarren musu hau, gauak jakingo du, nork behar duen, nork daukan musu honen premia handiena. Eta horrela jaurtitzen zuen, bere logelako leiotik musua egan. Gure aitonak, 84 urte bete zituen goiz hartan, topo egin nuen berekin gure etxeko pasilloan, ikusi nuen gerturatzen ari zala, bere barruko tirante duen kamiseta txuri horrekin, eta pijama galtzak jantzita. Ia nahasian, masaiak gorrituta, espainetan irrifarre zabala, eta begiak diztiz. Eta esan nion, zer, aitona, amamakin gaur gauian, zer, esan zean, maitia.
Bakizu, gauero, gauari jaurti diodan musu hori? Gau hortan, gau hontan, guztiak etorri zaizkit bueltan. Eta hitz horiek esan da hasi ginen aitonaren gorputzean, musu guzti horien bila. Eta aurkitu genuen atzaren puntan, hemen, pupu musu bat. Eta aurkitu genuen Espainiaren ertzean nola lehengo maitasun musu bat. Eta aurkitu genuen beste bat hemen lepoaren erdian nola musu lizunka hartxu bat. Eta horrela aurkitu genituen guztiak. Eta bukatu genuenean aitonak begietara begiratu eta esan zian, Laztana, nahiko nuke, noizbait bizitza honetan, maitasunez eman dituzun musu guzti horiek noizbait bueltan jasoko bazenitu. Eta nahiko nuke nik ere gaur honetan, zuek guztiok eta entzule guztiok bizitza honetan, maitasunez eman dituzuen musu guzti horiek noizbait bueltan jasoko bazenituzte. Emozioz gainezka amaituko dugu, azken musika doinu hauekin gaur aipatu dugu, Sting behin eta berriro gurean izango genuela eta abesti hau Toskanan grabatu zuen zuzenean, irailaren 11 batean, Estatu Batuetan dorre bikiak erori zien egun hartan, eta emozioz gainezka, emozioari ezin helduta, gu gaur behin baino gehiagotan egon garen bezalaxe, heldu zion kantu hau kantatzeari, Fragile, auskorra kantuarekin, agurtuko dugu gure bigarren kafea. Mila esker, Dorle eta Kortazar. Plazer bat. Fatimetu zenan. Zuei. Mai Gorostiaga. Jo, bigarren kafea hemendik aurrera izango da bigarren musu hori bezala, ez? Bat amonarentzat bestea leioa ireki eta noizbait iritsiko da noa. Goiuri zeiza? Josu Iztutak esan du gustatzen maite ditula emozionatzen den jendea. Gu malkotan gaude hemen, baina nola ez gea emozionatuko bolako gonbidatuak eukita eskerrik asko. Gora zuek, entzuleak ere, noski. Bigarren kafea badoa, astelenean gehiago. The rain will fall. The rain will fall. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.